Igandetan ederrik iduri panpina, zinez esan liteke horra erregina. Itxorpiko gaztainak zerate handitu, zuela datzalea dali xartu. Hainitz neguetako elurrak gelditu, eta hile burdinak zeizkio txuritu. Iria sortuak mota nuen ahotan Itxasoaren bestaldean umeak zure galdean Ez errez duen ari bizikleta opari
Almacenamiento lleno, ya verás, ahora va a empezar. Se la ha curado una